Bat. Bi. Jogi sentitzen naizen. Bai, oso ongi gute zaitu. Hori da, oso entrenatzailea naizelako. Bai, horregatik izango da. Ni komunera noa. Ni zurekin noa. Osa bat erakutsi behar duzu, Martin. Zer duzu erakusteko? Sustatxera bat da, mos pasatu dit eta arekin ez nahi zein egin nekatu. Zigur zaude beten ere zerrenarekin? Bai, lasai. Zetan txabitza! Eliko zaude! Erratik batzen duzu egin dut, ez da? Lasai, ez da ditu direna. Ez. Adizki ez adokatu dugu. Aldemin! Zuen baina horreako izango gara, zaitik borrasko erosiko gara. Aldemin! Txampeteren aldea egozko egiten. Usago pasatu dizuen gauza berria. Kristona da. Ez naiz ezer nekatu eta honekin uste dut munduko txapelketa irabaziko dudala. Gehiago nahi dituzu? Bueno, ez nintzen oso ondo sentitu eta nire osasunagatik eta horrela igual denboraldi bat usten dut, baina ez da git. Nola txiko duzu, diru asko irabazten ari gara? Nire baloreak eta osasuna diru hori baino gehiago balio du. Baina begira, diru asko dago hemen. Hainbeste diru irabazi dugu. Bai, dopatxan jarretu behar duzu. Agian aldi bat gehiago bai, dirua lortzeko eta ja usten dut betirako. Bueno, ni banoa. Ni baita ere. Isogarrizko tremendu gogorra gaur, Bai, horrela zigitzen baduzu eta nesaz esmean betetzen baduzu, irabaziko duzu bai edo bai, eta drogarik gabe. Hori da, txankete drogekin eta dinero kailegatuko. Ordez ni bai, borrokalari honena izango naiz. Drogarik gabe, teoria hau eta siguienten atxera. Ondo. Honekin egan joango naiz. Azkar, borrokasiko da. Kanporatera eta borrokaria iko duzu. Irabaziko diot eta munduko txapelduna izango naiz. Irabazte duen. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy. Gaixo sentitzen naiz, Hori zubidoia da, lasai. Lasai denok, ni medikoa naiz, goza hospitalera batera. Hartu, mesedez. Lagundu kamilera batean. Azkar, odolgarbiketa bat egin behar dira. Ez dut ezer gogoratzen. Ospitalan zaude, atxoko borrokan bihotzeko bat eman zizun. Eta droga testan positibo eman duzu. Baina hori ezinezkoa da. Frogak ez dute gezurtzen. Eta berriro drogatzen bazara, bihotzeko bat emango dizu. Bale, ez dut berriro egingo. Hodela esan da dira. Haupa txankete, zer moduz? Estan zuta eman diazu. Bai, hobeto nago. Esko da mutxe naiz egindako agatik. Zin errepikatu, Bai. Ez da errepikatuko. Espero dute horrea esatea bestela. Bai, zin egiten dizut. Bueno, ni joan behar dut, bole? Bai, gauza bat esan behar nahi nizuen. Barkabain askatu nahiko nizuten. Markatuta zaude. Agur. Venga. Kaixo. Opa, txokete. Zer moduz? Alko posten nahi zure ikustea berri hemen. Ni baita ere, zer modu lanean hasiko gara. Bai, ganazko mar dugu, ozen atxera. Oso forma fisiko txarrean nago, Bi hilabete daramat, ohe batean ez ere egin gabe. Txal batzuk edo zer. Guazen. Irabaziko dizut eta, Ne, nor daukagu hemen, Jacob bertoxiko-manoa. Lasai, Tyson, batkeak ditugu eta kontu zibili esan dagoarekin, Tyson. Oso guztien gainetik pertsona bat da. Barkatu, ez da inoiz gertatuko. Lasai, ez da zer gertatzen. Egindako bati ez dut errespetu egin merezi eta orain bakarrik entrenazioan pentsatzen dut. Hori da txankete, gaizki jokatu zuen eta garrantzitsuena zurakatzak zuzentzea da. Guazen, munduko bilen aurkako txapelketa irabaziko behar dugu. Horrela izango da. Guren momentua da, guazen borrokatzera. Irabazi behar dugu, galtzea zait balio. Lankete oraindik ez duzu ikasi
Garantzitsuena ondo pasatxa dela. Utsi tontakeria, guazen, ordu bada eta. Irabaziko genuen. Hori da, guazen espatxera, baina inolako drogarik gabe, Ozen ba.